eskema, behar, nire buruari esplikatzeko egoera eta behar da zuekin konpartitzeko ere bai. Liburu hau zergatik ateratzen, egiazke azken aldi luze honetan nik oso kezkaturik ikusten nion egoerari edo prentsa irakurriz eta ze gauzak irakurtzen diren eta aber bion, ni naiz hemen bakarra horrek ikusten duena ez da posible. No? Eta orduan, aukera sortatu zitzaidan hori bueno, album gizan, Mikael naizen aldetik eta egiteko, eta orduan, eskema hau segituz, liburua erosten baldin baduzu ez, zeren honek espedizio komertzialetik ere badu, eta liburuak ekarri ditut saltzera, edo bestela, bueno, nahi baldin baduzu, erosi duen ari lapurtu, edo bibliotekan hartu dena dela, zer aurkituko duzuen. Bueno, nik kontatu nahi izan dut hemen, euskaldun baten ibilbidea. Euskaldun hori kasurako da Ostiral, bakizu Robinson Crusoeren novelan eta adaptazio zinematografikoetan eta agertzen dena. Eta nire historieta hasten da hemen. Autonomia,